Nafarroko Gobernuko Lurralde Antolamenturako Etxebizitzako Paisai eta Proiektu Estrategikoetako Departamentuak etxebizitza hutsen errolda osatzeko helburuz, bizilagunik ez duten etxeak atzemateko bigarren faseari ekin dio Foru Komunitateko 29 herritan zehazki 3 eta 20 etxebizitza artean dituzten jabe juridiko eta fisikoi gutuna bidali zaizkie aste honetan guztira 884. Bigarren fase batean sartuko lirateke herri hauetako titularrak. Lizarran 51 etxebizitza Barainainen 17 sarrigurenen bat, Zizur Nagusian 33, Mutiloan 20, Atarrabian 63, Berriozarren 20, Zintruenigon 67, Noainen 29, Uharten 34, Milagron 37, San Adrianen 16, Kortesen 25, Lodosan 17, Marzilan 50, Bianan 29, Mendabian 13, Beriainen 19, Kaskanten 29, Artikan 11, Beran 84, Orkoionen 4, Kastejonen 52, Elizondon 64, Azagran 13, Aiegin 8, Garesen 11, Andosilan 12 eta Irurtzunen 25.